Nire helbururik pizkat gogokoena izango zen, nolabait komunitatea, osasun komunitatea, dantza komunitatearen ba, lotura bat, ez, bide gurutze bat sortzia, ze irutze zait hortik besterik ez dugula pixka bat aurreratuko bide honetan. Maialen Arolaza naiz, fisioterapeuta, berriki bukatu den doktore tesia dantza eta ibiltzaren arteko desberdintasunak aztertzeko izan da, bereziki adineko emakumeengan. Hitzaldian pixka bat horretaz hitz egingo du, dantzak zer ekarpen, osasunean zer eragin, ze onura izan ditzaken. Alde batetik aurrekariak pixka hitz egingo ditugu zer dan orain arte literaturak edo behintzat referentziazko instituzioek esaten duten gomendioak zeintzuk diran zartzaro osasuntsu bat izateko, beraziki gaitasun funtzionalari buruz hitz egingo dugu. Gero eta populazio zarragoa daukagu, beraz erronka berriak dauzkagu horri kolpe egiteko, eta badakigu ariketa fisikoa dela ba, oso estrategia esku hartze eraginkorra. Tesian konparatu dugu taldeak eta nik ba, nola batek eta bestiak ze onura izan zitzazken, eta konparazio hortan ba, ikusi dugu badaudela dantzak ekartzen dizkigun onura batzuk ibiltzeak agian ekartzen dizkigunak.